kulturala. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Gaur, ia estreineko talde bat ekarri dugu ona, zeren bakarrik kontzertu bat eman dute, jaialdi batean, eta gure txoko txiki hau aukeratu dute, jakitera emateko. Eta gu, gaude pozez gainezka, pixka nervioso gaude ere bai, zeren ikusten bali madezu gomatxo hau izaten da, sarreak jasotzen dituen gomatxoa, eta uste dala aurtengo soldauta. Eta lortu... Eta horrek niri ere bai inposatzen hau pixka bat. Gaur abenduak 29 da, eta pixkat berandu iritsi den olentzeroen antzera, talde bat ekarri dugu, berria, beraien musika entzun ezin daitekeen talde bat, beraz sorteko gu, hemen zaudetelako. Eta, badakizue guri, kontzertu hauek musikaz astea gustatzen zaigula, elkarrizketa utziko dugu gerorako, beraz, txalobero bat eskatuko dizuet gaurko gonbidatuentzako. Muare! Besarkatu ginenean, maitasun poema bat eskatu zidan berriz. Izterrak nere hiltzurrunen inguruan estutu zituenean, maitasun poema bat eskatu zidan berriz. Zerrekin poeta ofizioa ez da erresa, zerrekin poesia odolezko izerdia da, zertarako ekarri izua eta ikara izaratera, azala sentitzearekin aski da, eta dena dela larrua jotzeko, ez da hain giro poetikorik behar. Zerrekin poeta ofizioa ez da erresa, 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 poesia odolezko izerdia da, poesia odolezko izerdia da, poesia odolezko izerdia. Zuek ala ere, ongi etorriak, zen modu zaudete? Eskerrik asko, ondo.
deno esaten ziaten pixka nervioso dela. Hala ere zuek lehenago hemen egon zeate publiko artean kontzerturen bat ikusi duzue. Ez goratzen zein? Peru Galbere. Bai, gero, Estitxu Pinatxo, izan Baita. daike, ez dakitze gehiago. Hemen Dama Beltzak Bai, hori da. proiektuarekin, hori da. Olaia... Bai. Osea, Gehiagotan. Oso ondo. Bueno, nos bago galdera bat niri gustatzen zaidan egitea, pixkat jakiteko artistak nola definitzen duten beren burua, baina bi izan da, batak bestea aurkeztea eskatuko dizuet, ze iruditzen. Ui. Hau ez zen igun abixatu makokio. que tramposo. Jakin nahi zituzten galderak. Ni esan diet esetz. Nola aurkeztuko zenutekete bata bestia? Bueno, nik Eli aurkeztuko nuke artista polifazetika bat bezala. Bueno, multiinstrumentista esango deu. Abesten ona, ez da, teklatu mundua. Eta pues asko dakin, nik ez bezala, asko dakin pertsona bat solfeoaz. Eta bueno, oso, ezagin nola aurkeztu. Jakintxua. Nik holaxe aurkeztuko nuke. Zerbait kontatu. Ez, bueno, Mai nik uste dela, bueno, benetan esan daitekela berataz musikaria dela. Eta, ez, bueno, uste musikak leku asko daukala bere bizitzan, eta, bueno, pues, definituko nuke oso pertsona musikal, sensible eta transmititzeko gaitasun handikoa, eta bueno, nire ustez kriston gustoa daukana gero ere bai musikan, eta, bueno, Wow, eta esate... Eta ez dakila esateu, baina ez dakiz esan nahi duen horrekin, osea, argi dago baiet. Eta nola ezagutu zenuten elkar? Kobani esker. Bai. Koban proiektuari esker, hor ezagutu zen, oso ondo. Astapenik inguruan, venga, nola hasi zineten musikan, zergaitik, zer bultzatuta? Zureno? Orain bakoitzak berea. Bai. Bueno, a ber, nik txikitatik ezakit eukidet musika oso nahiko presente, ez? Etxean oso familia musikala izan da, eta oso naturala izan da, bai niretzat, bai aizparentzat, berehala pianoan eseritzea, eta hor salseatu, eta bueno, gero ikasten hasi nintzen, ja pixka bat serioago, musika eskolan, gero zea, eta bueno, batez ere, nik klasikoa ikasiet, piano klasikoa. Gero karrera aukeratu hartzen, pixka talde batera utzi nun, eta zorte aukinun, derrepente koban sortuztelako, eta lortu nuelako berriro rengantzatzea pixka bat musikan, oso modu desberdinean, ez? Inoiz ez nuen klasikoa ez den ezer egin, eta hori erronka bat, baina kriston zortea, eta geroztik esfortzua egiten dut ez deskonektatzeko musikatik, eta hola orain moare, kriston zorteare bai, eta, jazta, honeaino. Eta mai? Nire, musika beti txikitatik inguru neukidet, eta gero, ja karrera aukeratu barzanen eta, nire ingurun edo etzan konservatorioko idea edo, ez zan, profesio bat euki bartzan, eta ez zeuden olako aukerak bezala, edo etzian planteatzen. Orduan jo nintzen, hori ez, nundi jungo naiz, baina musikakin harremanduta daun zerbait nahi dut, baina ofizio seguro bat izatea, hola pentsatzen, eta azkenen magisteritza musikala ikasten hasi nintzen, eta naiz eta beti honintzen musika zingurauta, horri izan zen, ezautu non jendeen gatik eta hor sentitu nun benetan nahi nula bai lanbide bezala, baina baitare beste zerbait bezala, ez? Musika talde nahi nula, eta musikari zingurauta nahi nula bizi. Edo lako zerbait sentitu noran Bilbon. Eta... baina hori lanbidari... Lanbide eta taldea, hor izan zen ere lehenengo talde, musika taldea. Zein? Pentatonix Folk. Oso talde ona, Zer egiten zenuten hor? Bersiok, Niko Etxart, Bitxo Raiape,
Eta Denak. hor, sarean aurkitu daiteke zerbait, bai? Zehazte hongo da. Bai. Bai. Baina beste talderen bat ere, bai? Bai, gero basoak, zarautzko ikerritxasokin. Pare bat kontzertu eman ginuzten, baina bueno, ez zon asko iraun. Eta ze estilo edo? Ba, baju ejotzen do, ikerrek, eta nik abestu, baju eta ahotsa. Pixkat, ere bai folk edo Ez. rockeroa edo... Gehiago igual pop rock edo lako zer. Vale, muare izena jarri diozue taldeari. Ez dakit muare ahoskatzen dezuen edo muare. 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 Ba, ni ere bai, ez nekin nola esaten zen, baina Ja, sentsazioa ematen zian muare esaten zala. Zergaitik? Muare? Izena. Bueno, ez dago horrela kriston motibo garrantzitsua. Izen bat behar genuen, eta hainbat aukera genezkan, eta ez, pentsatu genitun, eta, bueno, pues, ez dakit azkenean, aukera datzen dezun izenari bilatu nahi diozu esan nahiare, bai, ez, eta bilatu nahi diozu azuretzat egokia dela, ez, eta, bueno, moare esan nahiak, ba, igual ikusi genezaken nolabait identifika gintezkela gure buruak, ba, ezagik lerro zuzenen gurutzaketaetan sortzen diren efektoekin, edo... Hola, hori pentsatuta. Ez, ba, esatu izut, baina izan zala, ba, aukeratu eta gero esan, jo, bai, zeren. bai, izan zen fonetikoki lehenengo igual, ez? Bai, hori, Eta gero polita ja- sonatzen zigu. Ez dakitena, bai, dakiten zer den muare efektua. Batek esan du esetz. Esplikatuko iezue. Bueno, Bai, arkitekta. bai, zera, bai, hoi ikaste dugu en primero de... Iruditik lehenengo dator mailan. pixka gehiago hori. Ez, bueno, lerro zuzenez osatutako bi irudi gain jartzen direnean sortzen den efekto optikoa, ez? Hori da. Bai, tipo, hola ikusten diela bai. marrak. Bai, hori pantaiekin asko pasatzen da, bueno, zinetik edo bideogintzatik gatozenak ere bai badakigu, gauza marradun asko ez jartzeko pantailan, zeren telebistak berez baduzka bere marrak, eta orduan beste marroioekin ere bai egiten ditu distorsio edo efektu arraroak. Eta hori ekiditea eskatzen da zinemagintzan edo bideogintzan. Vale. Eta, bueno, aurkeztu dezuen lehenengo abestia Vals, da, ez dakit zerbait kontatu nahi dezuen abestiaren inguruan? Bueno, esan hitzek ez diela gurek. Sarrin poema bada, kartzelako gutunak liburukoa. Eta, bueno, pues, hausnarketa bat desioa eta baitasunan ingurukoa, ez? Besterik gabe. Eta urrengo abestia, urrengoan. Da. Urrengoan. Aurkeztu nahi balma ez zuen esku. Eta bestela? Ba, bueno, zure kanta. Bueno, ikusiko ez duenez ez dauka letra askorik. Eta, ba, nik esango nuke dala, a ber, ez dakit, nik uste badagoela momentu bat jende askoren bizitzan, ez? Ba, pentsatu dezakeena, edo refleksio hau egin dezakeena. Abesti honetan kontatzen dugun sentimendu hau eduki dezakeena. Eta, bueno, ba, pixka bat ere humoretikan enfokatuta. Listo, takit. Aurrera? Osa, abesti sentzillo bat da, eta letra gutxikin, eta hola, mezua zuztena, eta listo. Ondo. Ba, nahi ez duenean. Goan
Bueno, ez dakit sinestuko zuen, baina guk gaur zuekin batera gaude deskubritzen abesti hauek, aurrez ezin izan ditugulako entzun, ezin izan genuelako jaialdi batean egon, eta gero hitz egingo dugu jaialdi horretaz. Berandu iritsi, normalean iristen zate berandu edo... Bai. Bai. A ber, gutxi, 5 minutu edo. Baina beti. Bueno, gaur goiz etorri zeate. Bueno, hau dena prestatzeko ordu pare bat behar dira, eta bueno, nahiko puntual iritsi zeate, eta dena, incluso, lehenago, incluso, esango nuke. Arritzekoa, komentau dugu, Bai? Ostra, goiz goaz. Pixka nerviosa zeudela esan. Bai. Bueno, hau dena hori prestatu behar dalako, eta aparatu pila bat dauzkazue, zergatik ez dizkiguzue kontatzen bakoitzak zer jotzen duen, edo zer ikutzen duen, edo... Ba, hau da luperra, bueno, ja askotan ikusten da, ez? Kapak behin da berriz bata besten gainen grabatzeko balio do. Hau da soinu kutxa bat, ba hori, base ritmikok sortu daizke eta gero gorde, patroi desberdinak daitezke eta pues, aukeratzen jun, gero efektillok eta hola. Eta denak nik edo? Bueno, zu ahotsa ere bai. Ahotsa, noski bai. Moja hau da bajo elektroniko bat, ez? Bueno, sinte bat. Bajo iteko, teklatue, eta nord beste sinte bat. Eta ahotsa. Elik bi teklatu dauzka, ez dakit ezberdintasunik dagoen, edo... Bai, handiak piano klasikoan soinua dauka batez ere, eta bueno, piano elektronikoren bat ere bai, baina jazta ez, nahiko oinarrizkoak, eta gero beste txiki honek, bueno, sintetizadore bada, orduan hemen lortu ditazkezun soinuak infinito dira. Eta ba, beste funtzio asko betetzeko, balio du. Vale, eta nola hasten dira bestiak, nola da zuen sorkuntza prozesua? Ez dakit pianotik hasten zeaten, letra batetatik, sinte batetatik zail iruditzen zai, baina bueno. Ba, abesti bakoitzek prozesu oso desberdin bat eukido. Batzuk gitarrakin ja sortuta agertu die eta gero moldatu ditugu. Beste batzuk, pues, hau erosi gendunen, ba, honekin saltxeatzen atea die. Beste batzuk honekin jolasten. Batzutan lehenago indeu letra eta gero melodia, beste batzutan alderantziz. Danak desberdin, esango nuke. Bai, eske oantxa sigea. Bai. Ez daukagu metodo bat, oraindik. Bai, mendikan pasadalako musikariren bat, bera kontzertuak gitarrakin ematen dituena, baina esaten du konposatzeko pianoa eta erabiltzen zuela, eta pixka jakin nahi nuen, ez dakidalako bien artean elkar sortzen dituzuen abestiak, edo batek eramaten dion ideia edo letra bat beste bati. Bueno, ez dakit, talde bakoitza mundu bat da, orduan, ba... Ez, gehienak atera die edo bere ideia izan da edo nerea ez, gero elkarbanatu deu eta zerbait indeu bion arten. Ustez bakarra sortu dala hola zerotik lokalen Sí, guaingoz. sí. Normalen ez ulertu ez? Bai, Zein, prima. Vale. Ez da. Ja, Ba, hori ez dakigu elkarrekin sortzen. bueno, Guaindik. agian ideia ezberdinak izan behar dituzue, bakoitza zuen bizitza. Bersioa. Bai, bersio bat bertsioa bai. elkarrekin indeu. Lokalean sortu da, hori bai. Bai. Hori gero entzungo dugu Bai, hori da. bertsio bat da. Bueno, laguntalde bat ere baduzue, balio dute izenekoa, lehenagotik Kobanen eta bertan sartuta zaudetelako, baina, bueno, esplikatu pixkat zer den balio dute kolektiboa, eta, bueno, eta gero galdetuko dizu, eta aukera, osea, berriro onartu behar zaituzteten kolektibo horren barruan, edo ez zeon dudarik jarraituko zenutela hor barruan, edo, bueno, zer da balio dute, zertarako balio du? Bueno, balio dute da gu bezalako hainbat taldek osatzen duten kolektibo bat, eta orokorrean hola talde guzti hauek daukaten berezitasuna da zuk zeuk egin politikarekin mugitzen direla, ez? Eta
Bueno, bai, hori, bereziki hori. Pixka bat talde txikiak eranez eta hasi berriak eta, hasiera baten Donosti ingurun moitze ginenak, nahiz eta gero pixka bat zabaldu den, bata besteai babesa eman eta gauzak errazteko helburuarekin. Eta hortik handator ere bai, jaialdi hori, non eman zenuten lehenengo kontzertua, eta bar, ez dakit nola sortu zen kontzertu edo jaialdi hori egiteko aukera, nola sartu zineten edo eman zenuten lehenengo pausua, benga ba, eszenaratuko gara. Jo, benetan, eskerrak eman behar dizkegu balio dutei, ze, balio duten iniziatiba izan zen jaialdi hau antolatzea, eta noski, nahi genuen kolektiboko pare bat talde egotea, ez? Eta gu gain digenden bastante berde, baina, anima ugintuzten bastante, eta hola aterazan. Bestela luzatuko zan denboran zehar. Repertorioa prestau bagenun, fetxa hori genekalako, bestela luzatuko zan, eta pila bat erraztu ziguten, ez? Bai, eta sentitzea talde batek, 100% konfiatzen zola gugan, ez? Bai, inork ezun entzun, zer jo bar genuen. Eta ala ere jarri gintuzten hor lehenengoak. Garrantzitsua da ere bizkarrek hori ematea eta aurrera. Bai, kristona. Gaina, talde berdinean, badakit, hemen daukagun artista batek behartu zituztela, artista bati behartu ziotela vinilo ateratzea, balio dute kolektibotik, eta berak esan zuen, baina ni viniloa, eta bai, zure diska nahi dugu viniloan, eta... Behartu zintuzten? Ez bizkarreko bat izan zen. Bai, eta ez dakit, horrelako lan talde bat, edo lagun talde batek ere bai, indarra ematen dizu, eta venga, konfiatzen bani mauten igan, zerbait ondo egingo dut, ez? Bai, pasada bat izan da, benetan. Urrengo abestia Bizar urdin. Bizar urdin. Ipuin bat omen da, nik irakurri behar izan dut interneten, ez nolako ezagutzen, pixkat desfasatua gelditu den historia ipuina, baina, pixkat. Ez dakit, kontatu nahi dezuen ipuina eta gero hitz egingo dugu ipuinaren inguruan, horlako buelta interesgarri bat eman diozuen, ez dut ezagutzen abestia. Vale, Bizar urdinek bersio ipuin klasiko bada, baina, milaka bersio dauzke, orduan ez deu kontauko. Interpretazioak ere oso anitzek izan daizke, orduan interesatzen bazaizu irakurri, eta gustoko bersio bat aukeratu, eta zuekin zuen interpretazioa hau gurea da. Eta, pixkat, hau izan zen, txikitatik oso iluntasun bat transmititzen zian ipuin bat, eta ez nekin oso ondo nun kokau, eta ez nekin zer zan iluntasun hori, ez? Eta gero bat baten, ez dakitu hain dala, 5 urte edo berriz agertu zen nire bizitzan, ipuin hau. Eta ulertu nun beste puntu batetik, eta identifikatu nun ze iluntasun zan, eta behingoz toki bat eman nion, eta hor dago kajoitxo baten. Orduan, hori da, abesti hau. Nahi dezuenean. Ez dezu ulertuko, zuen... Bai. Bizar leun aizeak imoitzen dana bizar erdoldu Espainal botik geisten dana.
xuxurgatu nahian. Lai, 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 larai, lai, lara, lai, lara, lai, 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 larai, lai, lara, lai, lara, lai, sakona bakardadeai, gaituenean oldartuai, sakona bakardadeai, gaituenean oldartuai. Ari, bada, hasi, paradisuaren antxeak, ideiak distortsionatu, sabotaiaren ilunaz, jantzi eta ondoratu. Lai, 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 larai, lai, lara, lai, lara, lai, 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 larai, lai, lara, lai, lara, lai, sakona bakardadeai, gaituenean oldartuai, sakona bakardadeai, gaituenean oldartuai. Giltza odoretan, ari zitzaigun, ari bazkenuelako entzuten, badakit zertan, bizarrasu, hasi dramaren gailurretik isten. Giltza odoretan, ari zitzaigun, ari bazkenuelako entzuten, badakit zertan, bizarrasu, hasi dramaren gailurretik isten. Giltza odoretan, ari zitzaigun, ari bazkenuelako entzuten, badakit zertan, bizarrasu, hasi dramaren gailurretik isten. Giltza odoretan, ari zitzaigun, ari bazkenuelako entzuten, badakit zertan, bizarrasu, hasi dramaren gailurretik isten. Giltza odoretan, ari zitzaigun, ari bazkenuelako entzuten, badakit zertan, bizarrasu, hasi dramaren gailurretik isten. Giltza odoretan, ara. Ez ze ona. Osea, asko gustatu zait. De hecho, ipuña baina askoz gehiago gustatu zait. Askoz. Bueno, zuek koban taldetik zatozte. 6 urte edo iraunduen talde bat izan da. Groseko jaietan, jo, eske hauen zan barret. Ni esan dizuet zuei, baina Groseko jaieta ezakiz izan zen 2006 hola. Bai. 2006an, jo, ni neon enkargatu pixkat kontzertutako argazkiak ateratzen, eta baina neon barran pixkat lanean, ugarroiekin. eta bapatean hasi zinetena besten, edo, zer da? Electro swing eta bar. Nuen ezer entzun horrelakorik euskeraz, eta bueno, hartu nun kamera, gerturatu nintzen, ai bat, hau Grosekoa da. Eta hau, eta noiz sortu da proiektu hau, gero jakin nuen zela lehenengo kontzertua, baina flipatu ninduen. Eta ni uste, gero gerturatu nintzela txapa ematea kontzertuan ondoren. Seguro. Seguro. Horrelakoekin solxatza gustatzen zait, zorionak. Eta, bueno, ez dakit, muare taldeak kobanen oinordeko den, beste bide batetik ekin dio zuen, nola ikusten duzu zuek? Oinordeko esan nahi duzu? Antzekotasunetik pixka jarraika, edo esan duzu, gauza ezberdin batekin. Bueno, nire ustez musika estiloak ez daukazer ikusi handirik, eta agian justu Maita biok igual bagneukan gogo bat beste musika mota bat egiteko, eta igual pixkat egin batean horrela hasi ginen biok elkarrekin, kobanetik aparte. Bai agian antzekotasunak egon daitezke soinuari dagokionez, bazkenean instrumento batzuk erabiltzen ari geralako, kobanen geundenean erabiltzen ikasi genitunak, eta bar, eta hori soinuetan identifikatu ezakezu. Mairen ahotsa dago ere bai, baina bestela esango nuke estilo aldetik ez. Ego ez gehiegi. Igual, parte elektronikoa, baina... Zuberdin. Bai. Ez dakit, Moareren hasi bezala hartu daitekeen konfinamenduan igoz zenuten, edo zenuen, abesti bat, bideo bat. Bideo egiamen dau. Bai? Bai, dale.
Maialen. Igual, galderarik bali baduzu edo gerturatu zaitezke, mikrofonora. Ze bideoa zer bai hitz egin dezakegu, baina... Osea, segur, berak esaten bai baiet. Honea ekarriko, seguro? Galderan bat edo bi, edo lau. Bueno, ez dakit, nola sortu zen lehenengo abestia, ze konfinamenduan ez dakit izan zen entzerraturik geduenean edo ja etapa, bueno, ateatzen utzi zigutenean, nola sortu zen abestia, eta nola sortu zen bideoa egiteko aukera. Bueno, abestie sortu zen konfinamentu baino bastante lehen hau. Ez dakit zenbat urte igual, aspaldi. Eta konfinamentu izan zen, denbora pasa ginen momentu hori, ez dakit nahi kreatibidadea etorri zitzaiten, entzerrauta ginen garai hortan. Eta hortik sortu zen ideia, pixkat berreskuratzea abesti hori edo indako gauzak eta beste buelta bat ematea. Eta hortxe sortu zen. Eskerrak batzuei kreatibitatea iritsi zitzaien, egun horietan. Bueno, bestela zalako hil. Izan dugu hemen musikaren bat esaten niri ez zitzan ezer okurritzen, ez nekien zerren inguruan abestu. Eta, bueno, abestia duda, da? Eta itxasoak protagonismo handia dauka bideoan. Bueno, ez dakit, hori, zergaitik abesti hortatik sortu zen bideoa, nola? Bai, bideoa pixkat abesti hortatik, hitzen sentsaziotik nik ustet. Baina, bueno, ez zan Moaren sorrera etorri kantu hontatik. Osa, esan daiteke Moare sortu zala, eta kanta hau erabiltzea erabaki genula. Osa, ez zan izan hori hasiera. Itxasoak protagonismo berazia du bideo hortan, arrazoien bat, ura ere bai desentetan agertzen dela, edo igual zuzendariari galdetu beharko diogu. Ez dakit nahi dan hitzen, ez dut uste nahi dan. Egia ura... Ez aizu ikusiko baina, entzuna zaitu. Vale. Osea, egia bideoan, kantan ura asko hitzeiteula, eta karo, guginan etxian entzerrauta, orduan ezin genitun irudi grabatu ere. Orduan jarri genuen hor, persiana jetxi genitun, da oso gauza kaserua. Jarri genuen linterna bat, mai trentzita eginda zeon momentu hortan, eta orduan paret txuri baten, eta linterna batekin, bideo batzuk grabatu genitun, eta gero zeon lagun bat itxasoko bideoak ite zituna, It's Only Water, kokoif, hau, eta sanian, baseskan bere irudi pasatzia, itzeiteulako, oso likido ura, eta ez dakizte. Eta orduan izan zen, etxeko grabaketa, linternak lindako grabaketa horiek, eta uran asketakin batea sana. Ze hori, eske, etxian ginean, hoixe. Zeuden baliabideak. Izan ginen, momentu hortan ginean, bai. Bueno, eta zuere bai, Maili zera. Ezta? Maialen. Maialen, bale. Zen zure YouTubeko kanal jartzen du Maili hola? Hola, uste bai. Uste nu, Maili ez da? Karo, Mailin YouTubeko zeatik. Karo. Bai? Bale. Baina, orduan abizena aldatuta, ez? Osea, YouTubeko izena, nire esaten nun, ez da, bera, baina, nire gauza. Bueno, Moareren hazi ez zen hori, gero moldatu egin zenuten Moareren abestirako, ez dakit zenbat geratu den edo bideoklip hortatik, baina, orain entzun dezakegu zertan bihurtu den. Aurrera.
Bueno, zu sortzaile zeran aldetik, abesti honen sortzailea, nola sortu zen ura abestia, edo zergaitik? Duda. Duda, duda, ura. Bai. Bueno, duda momentu batetik. Bai, pues, aldaketa handi bat nere bizitzan, eta pues, nora ezean pixkat. Hortik. Duda abestian ura hainbesteko protagonismoa izanik, super originala izango naiz, zein da zuen inspirazio iturri? Orokorren? Bai, ezakit zerbaitek inspiratzen zaituzten, bilatzen duzuen inspirazioa nonbait? Nere kasun hausnarketak, ez? Hola, bizitzako gauzak. Bai, igual Orokorren. pion kasuan, ez? Bai. Ze kantadanak dira pixkat, bai, sensazio batetik, edo refleksio bat, edo, bai, pixka sentimendu, bai. Hori izan daiteke pixkat duzuen ardatza edo abesti guztien artean dagoen erlazioa edo? Bai, guzti baietz. Vale. Kobanen sorkuntza prozesu ezberdinak bizi izan dituzue? Bueno, sorkuntza prozesua, kontzertuak eman dituzue, diska bat grabatu duzue, eta bar, zer da guzti hortatik gehien atsegin duzuena? Talde bat izatearen gauza honena. Jose galdera zaila. Laguntaldea. Laguntaldea. Laguntaldea izatea edo sortzea? Sortzen dan familia pixkat, ez? Kimika. Bai, eske erantzun tipikoa da, baina benetan, horrela da, ez? Laguntaldea eta, bai. Vale, orduan zer da gutxien gustatzen zaizuena? Karga eta deskarga. Bai. Gainan, hain instrumentu txikiak aukeratu dituzue. Ja. Bueno, batzutan afrontatu behar dituzten egoeratxo batzuk, ez? Ba emakume hon ikuspuntutik ere bai, enfrentamendu txiki batzuk sortu daitezke hor, konflikto batzuk. Ze lagunduko dizut deskargatzen horrelako gauzak? Bueno, hori ni tan mal, ez? Baina beste batzuk okerragoak, ez? Bai, gertatzen direnak, bueno. Bai, gainean, koban taldean gehiengoa emakumezkoa zineten. Bai. Ez dakit hor gehiago sufritu izan zuen beste lokaletatik edo tabernetatik edo... Nola? Ni astutan hau. Ezakit. Esaten nuen, ezakit emakumezko gehiengoa emakumezkoa izanik, ba ezakit horrelako gauza gehiago sufritu dituzuen, edo, denen artean egiten zenuten horrelako taldea, eta aurpegia atatzen zenioten bata besteari, pixkat ez horrelako gauza gehiago sortzeko, edo... Bai, bastante, zerbait gertatu danetan bastante pina indeu, ez? Eta talde bat izan gea beti. Bai. Vale, zuekin hitz egiten egon nintzenean, aipatu zenuten deskarteak. Sorkuntza prozesuan egon daitezken deskarteak. Ez nizuen ezer galdetu, zeren hemen galdetu nahi nizuen, zer dan zuentzako deskarte, imaginatzen dut, abesti bat igual ez dala inona eta bar, eta hor gelditzen dela, baina zer dira deskarteak zuentzako, eta zer egiten duzue deskarte horiekin. Edo berreskuratzeko aukera dagoen, edo... Ni, deskartena bastante gorra iten zaitze. Beharrezkoa da, baino gelditzen diren ordenareko karpetan, ez dakizen bat gauza, agobiatzen haste naiz. Tipo trastero bat eukitza bezala da. Baina aldi beren, guztiz eliminatzea, ez hau sartzen, klaro. Porque igual momentun baten... Baina bai, gogorra da, nik uste aukeratzea hau bai, hau ez, eta guztea hor abestik inorentzat hor. Bai, momenturen batean ikusi zenion zerbait, ez horri. Bai, nik uste garrantzitsu dela deskarte horiek ezagutzea ere bai ulertzeko ze sortu dan. Baina oso zaila da hori. Inmarko litzeke deskarteen diska edo, ezakit. Oso zaila da. Eta zentzue galtzen doa imaten. Karabe... Baina aldi beren beharrezkoa da.
Bueno, duda bestiak urteak pasan alin baitu eta gero berreskuratu alin badezu, hor deskartetan egon daitezke altxor txiki batzuk, Ja, bai. bai. Hoietako bat izan da, behi da. Ba, seguro gehiago dela. Gero, esan dezue, hor, trasteroan eukitzea bezala, trasteroak daude gauzak pilatzeko, gauzak noizean behin atera eta berreskuratzeko, edo dena zakarretara botatzeko, eta ustu eta gauza gehiago sartzeko. Claro, Zakit hor nola ikusten dago duzuen, gauza. karpeta hori nola ikusten dezuen, ustu beharreko gauzekin, edo... Ba, trasterokin bezala, de repente brote bat hor dana kendu eta bota, eta beste baten, hau erabiliko ez ezakizertak, ez? Objetukin bezala. Musika birtzik trapena. Hori da. Gehienetan hor gehatzei, Gero, memoriatik ez doaz. Ere. Ja, Ez da trastero bat bezala, ez? Ja. Ja, igual. Igual batzuk bai. Itxoin. Gero berroita, memoriatik jutan dira. Ez dizu galdetu influentzien inguruan, galdera bat gustatzen zena galdetzea kotxe zatoztenean zer zaudeten entzuten, baina, bueno, egiatik ona, igual abestiren bat, gehienez entzun duzue. Ez dakit, musika jarrita zen eukaten, hitz egiten hau. Solotan bere entzun dugu. Ze diska? Irratin zeon, Bai. superamaran. Baina zertan, lehenengo diska edo aingeru... Belen hori uste. Bai, lehenengoa. Bai, ez? Bai, Ez tal naiz inoiz. Ni konturatuko Bai. egin Super da. altu jarri egu. Bai, eta estori bat indegu. Ez dugu igo azkenean. Bueno. Inoiz, igotzen balin badute eta ikusten mira, hau zen momentua. Bueno, urrengoa bestiarekin pasatzen balin bagera, abira bertsio bat da. Bai, Bueno, bertsio hau kantatuko digute orain, baina ez dakit buruan dauzkazuen bertsio gehiago, ze bertsio gustatuko litzaizueken egin. Nik uste, hola buruan, behintzat ez egula hitz egin gure urrengo bertsioa zein izango den. Ez dugu mai gainean jarri oraingoz. Neri okurritzen zait, eta ezakit aipatu dugun igual inoiz, Kobanek zeukan disko proiektu horietakoren bat igual errekuperatu da versionatzea, izan daiteke idea bat, baina ez dago planik momentuz. Eta muarek baduzka influentziak edo pixkat talde honi markoa edo, bueno, hartzen dituzuen ideiak beste talde batzuetatik edo? Incluso gomendio bezala izan daitezkenak. nik uste nahi gabe entzuten nahi gan musikak influitzen gaitula, ez? Baina ez daukagola referente konkretu bat. Osa, badakigu gutxi gora bera bakoitzai zer rollo gustatzen zaion, baina ez dugu hartzen talde bat edo kanta bat referentzi bezala inoiz, edo guain arte ez dugu hartu. Gure barrun egon goie hor nunbait. Ja, de paso. Eta zer zabete entzuten orain? Jo, ni udatik obsesionauta Aurora batekin, ezautzen zue? A ber, gero jakin Frozeneko kanta indora, beak. Baina obsesionauta bezala. Islandiarra dan, Bai. Jo, eske... Guai dau, ez? A ber, gero kanta batzuk, bueno, baina Bai. hori. Oso berezia, tipa abesteko era eta bar, bai. Nik ezakit, ez naizelako ezer konkretua entzuten ari. Bai azken egunetan lanean ezagiz zergatik, ez diot inoiz kasorik egin, eta derrepente honaiz buklean Zetanganaren disko bat entzuten. Hola, besterik gabe. Baina ez da bereziki referente bat, ez zer besterik gabe, hola, pixkat. Hola, aleatorio. Zarata behar dezu lanean... Bueno, batzutan trenan soinua jartzen dut konzentratzeko. Konzentratzeko. Zoriona. Eta hori musikaria gala. Bai, zarata dagonean taula, aislatzeko pixkat. Osea, hori da zure... Diskoak gaude olakoak, eh? Bai. Ez nekien azan treinaren soinua dala. Osea, hori da zure ruido blankoa, eh? Hori da, bai. Vale. Bueno, orain Portisheaden bertsio bat joko diguzue. The Rip. Nahi dezuenean.
Buah, igual duela 20 urte ez duela entzuten Portishead. Jo, igual, Rekonozitu ez du? Bai. Bueno, abisatu zaituztet sarrerak atera mesedez, gonbidapenak atera, zeren zozketa egingo dugu orain. Txusta. Bueno, ba. Zozketa, pare bat zenbakiatea dituzue, zeintzuk? 37, 3 Ezin zen beste bat ditokatu. Ai, zer egingo jogu. Txain, a ber. Zeine? Mese? A ber. Kaixo. Izena? Uxue. Kaixo, Uxue, zamuz. Galdera bat egin barko diezu taldekidei. Bueno, proposatu dizu egunen adibidez segura ingurun edo jotzeko edo nun baiten. Eta, bueno, zuek zein testu ingurutan jotzeko intentzioa, asmoa, aurre ikuspena dukeztuen. Ba, nik uste dut edozein proposamenek ilusio egin digula momentu hontan, baino egie da, ba, igual parranda giron edola, ba, ez dakit ikusten geha nola, ez? Ba, Ja, igual parranda orain baten dakau- erdin, txosna handi baten edo. Igual zerbait txikigoa, lasaiagoa, baina, bueno, dana ongi etorri, Bai, proposatu, Eta igual da, ba, oaintxe dakaun repertorioa gatik, ez? Ez zeu deskartatzen igual aurrerantzean beste girotakoa proposagoan zerbait, baina momentu honetan. Eta gauza dien bezala, hau leku txikia dala. Osea, hemendikan gora. Bai, velodroma. Oie, espektatiba honak. Urrengo zenbakia? 11, Bat. 3, 2. 11, oso ondo. Izena? Jose hitzen naiz. Ba, kaixo Jose, eta beraientzako galdera? Zuen melodiekin zer transmititu nahi duzue? Zuen melodiekin zer sentimendu edo... Bueno, ea maiz esaten duen, baina nire ustez, esango nuke ez dagola sentimendu konkretu bat transmititzeko helburua, baizik konexio bat sortzekoa kantatzen duena eta entzuten duenaren artean. Eta pues, konexio hortan sortu daiteke batengan sentimendu bat, beste batean beste bat. Ez? Ba, oso galdera hona iruditu zaiz, ez inoiz pentsau hori. Baino pentsaukoet. Normalean, gure limitazioak dira, baina normalean Baina honea ona da. publiko bezala etortzen diena, galdera hobeak egite dituzte hemen dagoena baino. Ez dut pentsatzen helburu bat sortzen detenen. Vale, amaitzen joateko, ba, muarez gehiago jakin nahi dutenak, nola, zakit, zuen sare sozialak, eta bar, saldu pixkat. Bai, ba, muare musika, ez? Instagram eta Facebooken. Hor jarriko dugu zertan gabiltzen, urrengo kontzertuk eta ensaio, zakit. Nola goazen, pixkat. A ber, suertea daun. Eta gaur atea dituzuen argazki eta bideo guztiak etiketatu eta... Bai, bidali kontenidua behar deus aretarako. Ja. Bueno, guere, bai, Mesedez, lan erreste madiguzue, asko zobe. Bueno, gure aldetik, plazer bat, baina beharrezkoa dut lehenengo esatea txusta dagoela gaur. Bueno, teknikari, utzi du grabatzen eta gero etxean egingo ditu egin beharreko lan guztiak, mesedez, txalo bero bat. Gaina gaur etorri zaigu, esfortzu handia egin du gaur etortzeko, eskerrik asko. Eta irudian, bueno, kartela, bideogintzan eta gaur ahotsa jartzen, ni, Makoki, eskerrik asko.
Eta nola gaur jende pilatorrian, eta seguro lehenengo aldia dela, jakin hilabetero hemen gaudela, itzuli nahi balin badezue, talde berriak deskurrituko dituzue, eta oso onak, kristolan egiten dugu hortan. Baina, bueno, entzun nahi balin badituzue, gaur arte izan ditugun akustiko elkarrizketatuak, eta hitzaldi batzuk eta izan ditugula, bilatu marruma kulturalak, ia edozein podcast plataformetan, baina, bueno, daukazue iVoox, Spotify, daukazue Google Podcast, Apple Podcast, nahi zuen guztian. Eta sare sozialetan, bueno, ez gea oso konstanteak, eta gauzak egiten ditugun bezala, pixkat perezosoak era, baina, bueno, Instagram eta Facebooka daukagu, baina, oberena igual Telegrama da. Zen Telegramean igotzen dugu agenda bat bezala. Igotzen dugu urrengo ekimena zein den, erresa, ze Instagramean beruntz guten dira gure publikazioak, eta ez gera super saretuak, así que Telegrama. Eta, bueno, besterik gabe eskerrik asko nera gerturatu zeaten guztiei, eskerrik asko podcastaren bestaldean zaudeten guztiei, eta, bueno, saretzen balin badezue, bira, hau gustatu zait, podcast hau gustatu zait, saretu, eta pixkat hots eman proiektu txiki honi, ba, aurrera. Bai proiektu txiki horri, bai proiektu txiki honi. Eta, bueno, bukatzeko agurra zuen esku utziko dut, eskerrik asko, Maili eta Eli, beste txalo bero bat. Eta esan bezala, zuen esku utziko eta agurra, eta azkeneko abestiaren aurkezpena. Agur. Bueno, eskerrak ematea. Besterik gabe, aukera honengatik oso polita izaten ari da, ez genuen, bueno, nik behintzat ez nuen irudikatu hola beteta eta argitxo guzti hauekin eta oso polita, eta eskerrik asko zuei antolatzeagatik eta gonbidatzeagatik eta jende guzti honi etortzeagatik, ze, babes honekin, hola bai ez, egin daitezke gauzak, eta hori oso pozik. Eskerrik asko da noi. Ateneo aurre
inurriak eta levitazio hartzen ostin lezioa. Lazerraren bizioa, memoriaren traizioa, inurriak eta levitazioa, espero izaten adikzioa. Barruan kulturala.